Kaixo, Eugeni. Zemur. Egun ondo zaudeko. Mila esker etortzeagatik. Ez horregatik. Gustua hartu dut, zure eskaintza hau, etortzeko unea eta gustua etorri naiz. Okerez badago, azpetikoa zera. Izatez errezilara. Errezila jaio nintzen bai. Azpetin bizi naiz. Undaneko 2008 azpetik edo azpetin bizi naiz. Zepolita, Azpetin bizidan errezilara. Esaten dietenei. Baina izatez errezilara naiz bai. Errezil, erdizuinoken. Eara, politia da. Politia, Ernio, horringurun, bertan. Baserrian gainera bizi nintzen. Bai. Eta jaio ere. Jaio ere, bai, baserrian. Ekene, amagurtez, Tolosan bizi izandakoana. Eta oso no ezagutzen den ingugu horrela. Piskat irakurri dut, ikusi zure buruz bai. Ona etortzen dianak ez dira edozein, ni privilegio bat izan da ona etortzia. Ikusi ditut hemen jende importanti etortzea zurekin entrevista egitea eta hori netzako Superganegazidezu. Eke, kobeka munduan zaitugu ez? Bai, behandu hasi nintzen, korrika mundu. Behandu? Bai, igual, alperra nintzarako. Alperra? Bai, lehen txikitan, ni netzako kirola etzan existitzen. Ni ez futbol, ez ezerren ere, txikitan nintzen, bizikleta, motorra, dena astakiztena. Iker Rocker, izenaren zera oira. Izenaren jabera. Bai. Eta nola kontuatu zinen kirola? Bueno, haizin nahi zenula edo? Izan zan, ez da izematu uste duenetxun, ja medikuak edo ja asko pixatzen nun, ja 120 kilo pixatzen iritsi nintzen. Eta orduan santzieten ja zaitzeko pixua eta bar, da lagun bat ibiltzen nun korrika, orduan asfaltoan ibiltzen zen mendian ez. 100 kilo? 120 kilo. Bai, oina hundien hau, baina orduan handia honentzen bai. Eta lagun bat ibiltzen nun korrikan, eta are behobi egitezun, azpeitiko korrikako lasterketak, donostikoak, eta harekin hasi nintzen pixkanaka, eta baizu aseran, belauneko mina, hankako mina, masajista nahun, eta bar, eta gustu hartzen hasi nintzen, korrikari, eta ikusi nuen, argaltzen hasi nintzala, gustua sentitzen nintzala, kirola eginda gero, eta poliki, hortzen palmatu nintzen kirolakin. Izango zuen igual 2005 edo inguru, bai, pixka berandu, bai. Kontatu erraz kontatzen da, baina suposatzen dut momentuan ere sufrituko zenuela, ez? Bai, eukitu sufrimendu, bai, belauneko mina saitun hasi zitzaitzen, txorkateilekoa, masajistana behin ez nintzen jun, 24 urte horietan enitzen sekula masajista batena jun, eta orduan hasi meritzen nun, plantilla diala, eta hau, bai, sufritu nun, baina nik uste sufrimendu hori ondo ekilibratzea da, zuk kirola egindagio jasotzezun satisfazio horrekin. Jabeltzea zein dezun, zergate kontatu dezu loriatzen zinela, eta guen papateak kirolaria bihurtu zea. Bai, eta nik egi esan, nik YouTubeen eta bideo asko ikusten ditut, jendiak erakutsi nahi dituna ez egiten ditun prubak eta jendia nahi du eraman kirola egitea, bideo horiek ikusiz, kirola egite ez dunak, kirola egiten has dadin. Orduan, nik ere, nik batemati lagundu badiot, kirola engantxatzea, nik egin da gero, nik posto hartzen dut. Eta nik esaten dio gizena da nahi, edo kirola ez dunak gustoko, edo pixkana, ez da lehenengo egunean korrika hasi behar, ez da gizat. Nik
adibidez, haseran, mendien ere berandu hasi nintzen, korrikan. Korrika hasi horretik, mendi martxakin hasi nintzen. Oinez, dana prozesua izan da pixkanaka. Ez hasteko ja kirola egiten, eta ja 25 kilometro korrika, gero maratoia ez. Prozesua joan behar du, pixkanaka. Bai. Eta horrek pazientzia bat suposatuko du, ez? Ja, pazientzia, denbora, bai, gehienak pazientzia, lasai. Urte batean ez da egiten, bitana ez. Eta, klaro, gero ze mailater iristen naizun. Nik nire kirolari maila dago erdian, osea, nik ez dut egiten aurrena egiteko eta aurreneko postuak jokatzeko. Ni lasterketetan ez detzen naiz, abentura berri bat, adibidez ultratraila ditut, gehienak gustokonak. Bai. Eta horretik ez detzen naiz, ez postu bat ikan, abentura berri bat. Hainbat kilometrotan bakarri zuaz, lagun berri bat ikusten duzu, abentura bat. Eta alako egoeretan oso ohikoa da antsietate puntu bat ukutzea, zuk eduki duzu ala ez? Bai, puntu hori uste denak eukitzen dugula. Da, zuk badimagaztu bete beharra astegunean entrenamentua dituzu, igual, egun batean hau, bigarrengoan hau, betetze ez dezun momentuan, ja, daukazu, ansietate puntu hori, zehatik ez detin, eukitzea bai, puntu hori. Eta zaila da digiritzeko, esan nahi dut, eta hori normala da, zuk bete beharra dakazu, eta espadezu egiten, beti zaude pendiente, ez dut egin, eta guain zer, egun bat ez entrenatzea ez da ez pasatzen. 2 egun ez da ez pasatzen. Así que, bai, eukitzea, asientate puntu eukitzea, bai. Igual, esan iazu baino, zein da zure helburu nagusia korrika munduak? Baztarrak ezagutu, bidaiatu, familiakin juten naiz beti, emaztea eta 2 alaba ditut, eta beti behigin juten naiz, beti behi animatzen daude, abenture berri batzuk ezagutu. Eta azkenean zuk ultratrail mundu honetan, kanpoa irtetzeko beti viajatu ditezu. Bideia bai Espainia mailan, bai mundu mailan, bai. Zeraka ultratrailak beste lasterketa batek agian ez duena? Nik ultratrailai bilatzeiet beste patxara bada ultratraila. Zuk 20 kilometroko karrera baten irteratik bukaera zoaz, egurra eman da, bihoztopadak goian dituzula, gehiago sufritzen da netzako. Eta bai, satisfazioa eharra da, zu 20 kilometroko lasterketa ditezu, bukatzezu, eta gustua sentitzea. Baina zu 170 kilometroko bat beste patxara bat egin hartzezu. Aurrena egin ditut, aurrenengo 15 kilometro, etapa bat. Gero, beste 20 kilometro. Zatitzezu ultratrail osua etapazka, eta jutezea etapatik etapa betetzen. Eta gaina ikusten duzu lagunak animatzea jutetzaizkizula, gaua pasatzezu, nire kasuan 2 gau askotan. Eta nik egin dituten ultratrailak beti izan dira 30 ordutik gora bukatu ditut. Eta horietan 2 gau pasatzen ditut. Orduan 2 gau frontalakin, kopetan, gauza asko maten dira buruan zer. Eta egoera horiek nola kudeatu daitezke momentua? Entrenatua. Entrenamentua ez da bakarrik fisikoa. Psikologikoa. Bai, ultratrailetan nik dena izaten diet. Uneko 50 igual izango fisikoa, baina inkluso gehiago esango nuke burua dela. Porque zuk normala da bezala hainbeste kilometro, hainbeste ordutan pasatzen duzu momentu egunak, txarrak, eta gaina derri horrez pasako duzu txarrak. Orduan, jakin behar da kudeatzen momentu horiek. Zu bakarri bazoaz gauez, gezkizoaz, aste bat izazu burua bueltaka, zeitek hemen, erretiratu bai, hauztek itzako. Hola, burua hortan hasten da, jakin behar duzu kontra egiten. Buru horri edo
hor ari zaizuna esaten gauza horiek horri kontra egiten jakin behar duzu. Ideia Hori da, bai. Eta hori entrenatzen da, kudeatzen da, entrenatzen. Gauez bakarrik ibilita, ordu asko gauez ibilita, karreran bilatuko dituzun egoera horiek entrenatuta. Eta patxik eta pagaile aldea egongo da, Bai, zu aurrenengo 4-5 ordutan, ikuste duzu familiak hau eta zu ere zoaz oandik fresko. Baina igual urrengo egunean, ja 16 ordu damazkizula karreran, ja beraiek antzema hau jautu, ostra, hau ja nekatuta ziek, ja personari antzema hau zaio, horpegian ja nola joan. Etapa horiek hartu behar dira, aldan ondona. Zu lastaketa bat azteko gagaiak nola zentutzea, zertan oinarritzea. Zertan oinarritu? Ba, zaila da, baina intentatzen azkeneko astebetean lasai jotea. Zaila da, nik musika asko entzute, musika, gaina bariado esateana, osea nik trikitixa jotzen dut, baita, trikitixa jotzen. Oantxe entzuko dizu trikitixa, urruna bakailegoa entzungo dut, edo dance, edo elektronika entzungo dut, orduan bariazio asko dauzkat, orduan musika asko entzutet, mendira jundakoan gauza batzui bueltak eman, ez dakit. Oinarritu, lasaitasuna esango nuke nik. Zaila da, porque azkenengo astebetian buruan dakazu beti lasterketa ostiralean da, dana prestal daukat, arropa, jatekua, pixkat estresanta izeta aste hori. Orduan importantia lasaitasuna. Zer da korrika zuretzat? Korrika, nik esan dugu nuke, korrika mendian gehiago jotzen dut beti ere. Askatasuna, lasaitasuna, zu azkenean 8 ordu larian enpresa baten ditzezu ertetzea eta entrenatzea jutezea mendira, igual euskia jaisten ikustea jutezea, frontala piztezu eta ostra han esatetzuna joa. Gaurko estresa bintzat kendu diat, ondo nitxok, lasai, bai. Jo, galdera bat kendu dite, hemen galdetzen dugu askotan ze musika entzuten duzu eta esan duzu denetatik. Bai, denetatik. Bai, oantxe trikitixa, oain dela 20-30 urteko bakailagoa edo dance edo elektronika esaten dana, urruna musika epiko entzungo dut, bai, denetarik, bai. Baina, ontatik kanpo, kanpo lana egitezu. Bai, askoitin egiten dut, enpresa batian, 25 urtean mazkitik gaina, toki bertan, 16 urtean hasi nintzen lanian. Bai. Nik eskolan errezilen 5. maila arte egon nintzen, eta gero azpitira jetxe ginen, 6. maila, 7. maila, 8. Lehenengo rem, 2. rem, eta ja utzi nuen, 16 urtegin utzi nuen. Alpera nintzen. Lanean hasi nintzen, bai. Eta bozi zaude. Bai, ez daukat minungo... Ikastola gustatzen zitzaiten, baina ikastea ez. Nik orain ere zerbait ikasi beharra banuko ez dut balio. Ez zaizkit sartzen buruan, ez dakit, ez... Bai, baina, igual, astebetean... Ja, nik igual bi beharko dituzke, ikaso duntan. Igual, ikasten nago eta... Baina, ze zaletasunak dituzu? Zaletasuna... asko. Azkenean, bai, mendia, bai. Gero, oain gutxiago, lehen motora, kotxea... Errezilara izena normala da, Errezilen bala desente gaude, genden edo esango dugu. Zaletasuna, hoxe, mendia, korrika, musika... Bai,
saltsa guztiako perejila naiz ni. Saltsa guztian perejila nian. Bai. Bai, hori da. Badakit ez dituzula tagoteko karretak ez da bola magiko bat, baina nola ikusten duzu zure burua hemendik urte batzuta, zer gustatuko litzaizuke egitea? Kirol mailan nik uste jarritako helburua lortu nula. Nik nire mendian korrikata hasi nintzanean, ultrataren mundu honetan hasi nintzanean, jarri nun alba da 40 urte aurretikan egin behar nula Mont Blanceko ultratraila. Bai, eta lortu nun, horren dela 3 urte, 2019an. Eta nik uste kirol mailako helburua 100.000 ere egin nun, oire, bai, esan dut, nire buruan barruan zehola. Helburu nagusia esaten dena, hoxe zen, 40 urte aurretikan Mont Blanceko ultratraila egitea. Eta nik uste kirol arlotikan gehiago, holaxe jarraitzea, lesiorik gabe, korrika egiten guztua, hoxe jarraitzea. Ez da, helburu espezifikoik ez daukat, ez? Sekulako esperientzia Mont Blancekoa. Kristona. Ua izintzan, gainat dena erten zizekun, borogoi esatena. Hunitzan emaztea, bi alabak, emaztean gurasokin, 10 leheno junginan, azkenean abuztua da, orduan turismoa abuztuako porrak, Txamonixen bertan pasa ginen, 10 lehenago joan da, eta jo ginen tontorrak, emaztean gurasoekin da, tontorra ikusi, bastarra ikusi, umeak guztua bilizian, egualdi ona egin zion, karrerare esango nuke perfecto ertentzala dena, bukatu nun, ondo, nekatua, eta, meintzat bukatu nun da guztua, bai. Esperientzia, itzela, latza, bai. Edukitu zu karrera gogorik edo esperientzia esan jonak edo? Gogorra, lasterketa luze hauek gogorra dena dira, gogorra dena izatea. Hola, lesionatuta erretiratzerik ez dut izan. Erretiratu inaiz. Igual, 2016, 1.000-en erretiratu nintzen, 125 kilometruan. Ja, ikusten nintzen ustuta, ez neukan, oinezek gezki, ordu arte nintzen ondo jo nintzen eta buruz ondo neon. Harrikan, gorputza ez ziren laguntzen, edo gezki janulako, edo ez dakit ze arazo ziren. Eta horren pentsatu nuen, oain artekoa guztua egin dut, 150 kilometro guztua egin ditut, lehenengo aldian nun, hain luzeko karrera baten ertetzia, orduan gauza asko ikasi dut gaur hemen utziko dut, eta hurrengo urterako badakoat oain nun entrenatua edo nun saiatua mejoratzen, ez? Badakizu oinaui Hoi da. Bestela ez daukat, txarrikan gaizki lesionatuta ez dut bukatu karregaik, beste karrera emate edo beste zau naiz, erretiratu naiz baita ere, Bizkaian, baina ez daukat dola. Esan ez, ikerrak bukatu baina abisatzeko zerretuk zerbait daukala edo niretzako edo zer. Bitu, azpeti nahi gara antolatzen, oain, esan dizut, saltsa guztietan nagoela, ez? Perejil, aiga antolatzen azpetin karrera bat, maiatzeako. Izena du Domusa Teknik 40.000 izena du. Eta antolatzen aiga karrera 75 kilometrokoa izangoa, hori ere ultra mailan edo sartzen da. Eta, klaro, ekarri dut zutzako, eta kamiseta bat, esan behar dut, kamiseta ofiziala hoendik ez da iritsi. Hauek dira, hau baita ipau nahi dut, marea urdina, ez dakit ezagutzen duzun, aniztasun funtzionala duten personen familien zera da, talde bada,
eta haiek ataituzte gure babesle ofiziala Domusa da, Domusa Teknik. Honekin batea ataituzte kamiseta hauek, kamiseta urdina, marea urdina, nahi dugu oraindik fetxa konkretu ez dakit, baina nahi dugu azpeitin, segurunik xoxoten, egun bat jarri eta mundu guztia igo daia xoxotera, kamiseta hau jantzita, berdin da zu hemen, Donostin, kamiseta urdinarekin eta argazkia bidale. Osa, marea urdina denok batera sentiaraztuko. Guk eskertuko dizugu eta batiz bat marea urdinako jendeak gehiena. Eta hau zuretzako. Mila esakan oparitzeagatik eta nirekin kontatzeagatik. Ez da ezer. Eta eskerrik asko zuriaga momentu hau oparitzeagatik. Ez da ezer. Plazer bat izan da. Bidaleko diago agu bat gure ikusle. Venga, gusegi. Aio.